hori atea geha disfrutatzea, eta bagenikigun lehen gazteko 16 segundu jo baino gertuago gaudela, eta guzia baietz, hor gaudela. Hori pixkat, aziratik alde indigu pixkat, baina gero hori saiatu, jakin dugu mantentzen, da guzta. Gure gaur disfrutatzea atea geha, galtzeko eta esan dugu, guria ondo egitea, eta egia esan beti daude hor animatzen, da egia esan asko eskertzea bai. Izan da, adibidez ni Baborretik juten aizela estropa oson ez genuen ikuste, baina ziakoga eman da ikustea horren dela, gurire asko animatu digu eta indarrak eman dizkugu aurreko igandekoekin konparatuta gaur beste estropa bat indeu eta oso ondo. Oso guztua gelditu da. Gure eguneko eman dugu eta eguneko emateanen oso guztua. Zorion du txapeldu nahi da oso guztua. Bakenekin oso zaila izango zala eta jungea aldegun maila honen ematea eta nik ze lortu dugula, apena tanda ez zeura irabazi, baina ez dut obio izan diola eta gu gure egunekin oso guztua. Ez, lehenko digandeko resultatu txarra ikusita, gaur tandan bilatorria, zaila zala bagenekin. Akuariumek hortan jo heldut jau, gero pixka aldein indigu, asko aldein indigu eta azkenen, lehenko igandeko denbora berdin egin dugu, beste nagusi izan dira, besteik zorion du besteik ez dago eta pena honen jakin. Bai, penatu da ez, gaur ere, dena eman dugu, baina uste kirolari batek eguneko egun emantetu nian, orgulloso berdula bere buruataz, dena eman dugu eta ezin izan dugu gehioin. Euskara azken zatu, hau dana aztertu behar dugu gero lase etxian, zergatik ez garen iritsi guk ez dugu uste gendun bezain ondo, baina, zatizut, gaur emeretzi hogei nik uste demora oso ona dela eta hori otarra garron behar dugu, zatik dena eman dugu eta gehiago ezin izan dugu.